Zure seme-alabek ordenagailuaren aurrean frustratzeari utzi behar diote. Gero eta gailu digital gehiago daude ikasgelan, eta baita ere etxean, baina inork ez die teklatuarekin ondo idazten irakat. Klubin irtenbide erabilgarri eta divertigarri bat ematen diegu. Nola egiten dugu? Gure plataformak 3 atal ditu. Ikasi, praktikatu eta erronka bidali. Jarduera ikastetxean bertan ematen da. Beti klubiko irakasle batekin. Eta horrez gain, plataforman azalpen bideak dituzte, ariketa bakoitza pausuz pauso garraitzeko. Bideo bakoitzaren amaieran, ikasetakoa praktikatu dezakete ikasle bakoitzaren erritmo eta mailara egokitutako ariketekin. Eta hori ikasgelan zein etxetik egin dezakete. Dena frustratu gabe hobetzeko pentsatuta dago. Sistema gamifikatu bat erabiltzen dugu, mailak, sariak eta atzera elikadura positiboa dituena. Klubik planeten arteko bidaia baten moduan funtzionatzen du. Planeta bakoitza erronka berri bat da, bideo joko bat balitzu bezala. Eta bai, ikaskideen artean ere erronkak egin daitezke. Eta horrek motibatu divertitu egiten du, eta baita talde lana sustatu ere, baina hori ez da dena. Ikaslearen jarraipena ikus daiteke eta familiei berriak eskaintzen dizkiegu. Aukera ona ez da? Eskolaz kanpoko jardura desberdin bat, erabilgarria, divertigarria eta gaur egungo mundu digitalerako prest. Gaitasun digitalak funtsezkoak dira jada, eta dena teklatua ondo erabiltzen jakitarekin hasten da. Beraz, ez etxaron gehiago, eta eman izena Klubin.